Gau eskola bateko irakaslea zara. Aurrean dituzu dozena bat pertsona, neka-neka eginda eta hala ere gogotsu. Berriro ere klasean, bueno zer moduz gabiltza, kaixo Omar aspaldiko, etorri zara aritza. Klasean naiz eta dugun, igual kutrea ta itxa, zuen begietan dago, ikasi nahiaren printza. Zein etxeko lan gogorrak, fabrikakoa bortitza, lana bukatuta gero, ona praktika ta mintza. Euskeraz egin nahi hori, zuen geroko bizitza. Hori ez da subjuntibo bat, hori da lehen baldintza. Astean 5 egunetan, eta 2 ordu gainera, zuek ekartzen nauzue, sarritan neure onera. Guk beti pentsatzen dugu, orgoa zela gainbera, naiz batzui ahoa bete, euskera eta euskera. Naiz administrazioan, erantzungo duten zera, zuek zeuen poltsikotik, ordaindu eta klasera, batzuk lanetik besteak, lanera doaz ostera. Eskertu behar dizuet, etorri izana bera. Beti baldintza txarretan, hori da gure problema. Hizkuntz politika honek, ezarri digun kondena. Azalduko dute gero, txosten polit baten dena. Ona etorri behar da, hori da baina lehena. Gero etorriko dira, horren beste teorema. Euskara eskasten dabil, batzutan ez da zuzena. Eta ez da egokia, erdalgunean txarrena. Egokia da ikasi, eta erabiltzen dena.